Artigia Sorgune aretoan gaude, Gasteizko Judimendi auzoan kokatua dagoen gune bada eta zertarako sortu genuen? Sortu genuen kulturaren arnasgune bat eraiki nahi genuelako. Euskara, parte hartzea, generoa eta artista emergente edo gazteekin egiten dugula lan. Eta egun Araban ez dago beste inor horrelako apustua daukona. Eta hori guztia egiten dugu, gure ustez kultura benetan behar delako izan eraldatzailea. Arrakastarik nagusiena 2 urte pasatu direnean, guretzako momentu honetan da bizirik irautea. Ez da erresa kultura eta artearen alorrean bizirik egotia, bizirik mantentzia eta proiektuekin jarraitzia, eta lortu dugu. Aurre egin diegu 2 urte hauei, 2 hasi ginen 4 gara. Eta orduan egia esan da oso pozik gaude. 5 urte barru nola imaginatzen dugun gure egitasmoa. Idatzita badugu zerbait. Eta badakigu norat joan nahi garen, iparrorratza markatuta dugulako. Orduen sendoagoa eta aterrizatuagoa. Nolabait. Artigia Sorgune aretoa, kulturaren arnasgune.